Bidelaria espezie zabaldua da Euskal Herriko estepan. Goizero bezala, ibilaldi lasai bat egiten ari dela ematen du, baina gaur bidelagun baten bila dabil. Norbait behar du euskaraz mintzatzeko. Zorteko dabil bidelaria. Bidelaguna inguruan dabilela usaindu du eta korrika doa mahaira. Badaki garrantzitsua dela laguna iristen denerako bere tokian prest egotea. Adi, naturak oso tarteka ematen dituen une magiko horietako bat bizitzera goaz eta. Bidelagunak onartu du solaskidearen gonbita. Elkarrizketa hastera doa. Gertura gaitezen gehiago. Bai, niri kirola asko gustatzen zait. Ikusten dugun bezala, bidelagunak adi entzungo dion solaskidea topatu du eta bidelariak aukera ezin hobea du euskaraz trebatzeko. Uste eta horrela ez dut gustuko, baino txikitan Bi espezieen arteko sinbiosi perfektua da hau. Leitzan, izan zelako Leitzako Ordu askoren ondoren lortu dugu une hau grabatzea. Eta nire ahizpa egon zen. Elkarrizketa arrunt bat dirudi, baina bapatean bidelagunak oso berea duen onomatopeia bat botako du. Hartu eta 100 kiloko harri bat, rau! Igo eta Bai, ondo entzun duzue. Rau esan du. Itxuraz denak bere horretan jarraitzen du. Bidelaguna agurtuta etxera doa bidelaria. Oraindik ez da konturatu zer gertatu den, baina bidelagunak hazia landatu dio eta gutxien uste duenean hasiko da ernaltzen. Ze, nun zabiltza? Bueltazka bat ematea atea naiz, eta 15 kilometro daramazkit rau. Ah, bale, bale. Bueno, ba, orduan gero ikusiko gara. Venga, ba. Hau, ba, atera iazu ardo bat, rau. Barkatu, nik bukatu dut, rau. Eta horrela, pixkanaka, rau virusak Euskal Herriko estepako hizkuntzeko sistema eraldatzen du betiko. Mintzalaguna. Hartu, eman, eragin.